Oraindik lan asko daukagu. Zubi berriak egin behar ditugu. Artez eta kulturaz egindako zubiak. Bat estreinatu berri deguna. Oder ibaia Brotzua zen eta Urumea Donostian lotzen dituena. Izena eman ziguten Europako kultura hiriburu. Gaur bagara eta zalantzarik ez daukat etorkizunean ere izango gara. Denon gogoa zubi. Eskerrik asko. Europako kultura hiriburua gara. Jarraitu dezagun elkarrekin kulturaren zubiak irudikatzen, sortzen, eraikitzen, sendotzen, indartzen, gurutzatzen, gozatzen. Eskerrik asko Europa eta Donostia, zorionak, ederra izango da paseoa. Hiriburutzak aukera eder bat zabaltzen du gure aurrean. Aukera bat gure etorkizunaz hausnartzeko. Aukera bat kulturen arteko elkarrizketa sortzeko. Eta aukera bat gure herriaren, gure lurraldearen eta batez ere gure hiriaren ostertzeak zabaltzeko. Gure etorkizunaz hausnar egiteko aukera bat. Aldakuntza sakonak bizi ditu gure herriak. Indarkeriaren urte ilunak atzean utzi nahi ditu. Bakea eta elkarbizitza finkatu nahi dituelarik.